Patxe bezekin jaso gendunean Gazteriaren Sarea eta Angelika Houstonek. Basarixa moten izan zen oso momentu politxa. Kaldunok oso zaila eukidugun beti gure existentzia, nire ama eta ze barneatua sekaten euskeria eta kultura eta gure izateko nortasuna mantendu behar zala eta zemal lan inzeben ikastola sortzen, publikazioak ateratzen, dantza erakusten guri, txikixoi. Nola transmititu diozue hau kontatzen diguzuna zure aktoriei, Jonei eta Enekoi? Karmele eta Txominen seme alabekin itzen gendun bebai. Eta horrek ere pistak emoten dotzu, ez? Zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekorekin idatzita. Gurekin Aster Altuna dugu, Karmele filmaren zuzendaria, eta traiektoria handiko zuzendari bat, beraz ongi etorri, Asier. Kaixo, atzaldeon. Atzaldeon, zer moduz? Oso ondo, hementxe. Suposatzen dut, izango diela garai oso agenda beteta eukiko zu, esan duzu moduen herripilo batetan estreinaldixek, solasaldixek, danetik, zela bizi izen dozuzuk garai hau? Da politxa, zure pelikula erakustia politxa da, baina aldi berian oso espuestua zare. Eta zare demora guztian, zure pelikulaz hitz egiten, edo zure buruaz, edo zure keskez, eta nik ezakat horren beharrik. Esalik, pelikulak ja, egin dau pelikulia eta hor dago, ez? Eta ikusgai dago, eta benetan iritzisa edo pelikulataz hitz egin behar dagoena da ikuslea, ez? Eta usteot, sistemaren parte dela, hau ez, estrenoak egitea eta guzti hori, baina aldi berian oso gogorra da. Zarelako, zure, ez dakit, modu batera zera biluzten bezala, eta ez dakit, niri gero paseatzea hor da, alfombran ibiltzea eta espezialki gustatzen, ez da nire espazio natural bat, ez? Baina, aldi berian oso kontziente naiz, negozio honen parte dela, eta, beti egin behar dia, eta, gero urteekin, igual momentuan ez dut disfrutatzen, baina urteekin, goratzen dut, eta, ez dakit, daukat adibidez, bertsolari bota zanean, kursala hundixan, 2011an estreno haura, daukat oso presente, amamarekin ere. Hau Patxe bezekin, por ejemplo, jaso gendunean, Gazteriaren Sarea eta Angelika Houstonek eman zizkun Telmo eta Billoi, guru baino buru bat gehiago altura sekan, emakume puska horrek, basarixa moten izan zen oso momentu politxa. Eta hainbat momentu, ez? Eta batez bere dauka zer ikusia bebai, pelikula erakuste dozunean toki ezberdinetan, edo horri txiki baten, edo munduan edo zein puntatan, ez? Baina, politxa da, baina momentuan ez dut disfrutatzen nahi beste. Ja. Bada ezaugarri bat, esango nauke zuzendari asko daukiela. Bai, nire pentsatu berdina, bai. Eta adibidez, apostu bat, jozula esango zauke pelikula hontan, ikuspuntu zehatz bat kontetan, Karmelena, liburua kontetan dauen kontakizun zabal hortatik norabide bat hartu dozu, zelako izen da hori? Sekula ez nagoan nien adaptazio bat, hola. Baina niri, gertatzen jaten, hasi nintzen idazten da oso gustora, eta aventura historia bat abiatu zan hor, baina, gertatzen jaten, ez nabale ikusten, pelikula batek niretako eukibia dago beti gai bat edo muin bat, ez? Eta ez naban inundik inura heltzen nundik kontau behar neban historia hori, ez? Eta Karmeleren pixkat bere, argi zegoan hasieratik berazala familia honen erdugunia bezala, ez? Eta argi zegoen bebai bere akzio gehienak, adibidez, berak lagatze ditunean, bere hiru seme alabak gurasoekin, hor dago sakrifizio handi bat, eta oso argi uzten du, bere akzio horrekin, urrengo generazioan ipintzen dabala indarra, eurak galdu duten guzti hori errekuperatzeko esperantzarekin, ez? Eta hori
ba, uste dutala oso guria, oso euskalduna da, ez? Ez dakit, askotan erabiltzen ditugu, ba, gu sortineken enbor bereti sortuko dira. Besteak, olako esaldi hoiek, bueno, ba, emate du hori dala gure, ba, ez dakit, ez? Gure lema bat, lelo bat, baina da gure izaeraren parte oso importante bat, ez? Ba, nola euskaldunok oso zaila eukidugun beti gure existentzia, bueno, alde guztietatik gure hizkuntza herri txikia garelako edo gutxi txikia garelako eta euki ditu galako bi potentzia oso potente kolonialista gainera Espainia eta Frantzia ondoan oso izan da gure existentzia hori eta oso argi dauko gure espadegu urrengoei hori pasatzen hilko garela, ez? Eta orduan, derrepente ikusi noan emakume honen akzioetan eta horrelako zerbait, ez? Eta derrepente erabaki noan hori izango zala pelikularen gaia bezala, ez? Hori izan ere proposamena. Batzuk esango da, jode, hemen falta die, ze politana liburu eta ez dago pelikulan. Bueno, hori gola da, ez? Elkarrizketa baten, izan zenun justo hori pikatik aldendu nahi zenuela, uste dut askotan, horrelako tankerako gaiei buruz hitz egiterakoan, askotan itxen duenea da, bueno, sinema munduan edo, bueno, artia itxerakoan, da oso esplizituki erakustia gai horrek, adibidez, ez dakit, bortxaketa bat, edo hilketa homofobo bat, edo dena delakoa. Eta asko gustatu jaten ikusle moduan ikustia pertsonai batzuk non euren bizitza propioa dute eta euren arazo propioak, eta bueno, kanpoko arazo bat, osea arazo oso larri bat, azkenean gerra bat, nola euren bizitza moldatzen dauen, baina ez da inbeste esplizituki gerra tal cual esatearen, eta superinteresgarria eruditu zitzaidan, eta pila bat eskertu nauen ikusle moduan. Bueno, ondo, poste naiz. Egia esan, askotan ez da erreza. Gehien interesatzen jatena da bigarren partea. Etxera bueltatzen dianean, eta suposatzen da, ez da nian ezer gertatzen, ez? Baina oso importantia zen, niretako aurretik, egotia musika, egotia akzioa, egotia tensio guzti hori, eta, bueno, movimentua, ez? Eta kamera mobitzen egotia, eta gero pasatzeko estatikora, ez? Momentu estatiko batera, suposatzen dela ez dela gertatzen, baina hor gertatzen da dana, aldi berian, ez? Gu erabaki gendu montajean ere, saiatzea frankizak ez agertzen asko historia hontan. Badakigulako ze dan frankismoa ia, ez? Eta, bueno, naiz eta fondoan egon, hor dago, ez? Oso presente. Adibidez, bai da gu baino belaunaldi pare bat gorauko kontakizun bat, edo itxuraz, eta nik pelikula ikusi aurretik usten nauen urrin hau geratuko jatela, izango zala gauza bat niretako zentzu historiko baten ikusiko nauena, edo lan, baina gero, behin ikusitxe, ez dakit, familia horrek, neuriego goratu erain just, ikusten dozu agian paralelismo batzuk, amama kontausten ez dakize oitxura, pelikula hontan isladatute agertzen da, eta oso ondo isladatzen dauela euskal tradizinue, euskal lehenauko azkenien, euken bere sakontasune tramaldetik eta holan, sekulako bizipenak, intensidadie bestie, baina familia bat zan, hori euren muñien eta guzteta jata. Bai, oso pelikula familiarra da, bai. Eta horregatik uste ez jatela ainurrin geratu, edo benetan... Bueno, azkenian ez da hainbeste denbora pasa, ez? Generazioetaz dira zuk esan duzuna, 3 generazio, osea, zure bisabuela horri inguruan ibiliko zan. Ez da hainbeste denbora pasa, eta... Nik uste dute, ez dakit, ez? Nik adibidez, Karmeleren urrengo generazioa, bueno, dia nire amata, ez? Amata izebak eta ze barneatua sekaten euskeria eta kultura, eta gure izateko nortasuna mantendu behar zala, eta zemal lan, inzeben, ikastola sortzen, publikazioak ateratzen, dantza erakusten guri, txikixoi,
Eta azkenean, nik hor ikusten dut, hauen Karmelen hasia hor zegoela, ja, ez? Bai, eta bueno, hau dana kontatzen duzuna guri pixkat jende gaztia urrun geratzen jakuna, baina esain urrun. Nola transmititu diozu hau kontatzen diguzuna zure aktoriei, Jonei eta Enekoi? Nola lan indozu edo, zein izan da dinamika eureke pertsonaian sartzeko? Karmele eta Txominen seme alabekin itzen gendun bebai. Eta horrek ere pistak emoten dotzu, ez? Karmele ere Karmelen argazkia dira niri asko esazte zozten. Dago argazki bat, 60. hamarkadakoa, ja Karakasen zegonian, eta, bueno, igual zeskan ja, ez dakit, ikuiko zitun, 17, bueno, ia 50 urtekin edo. Ikuste zu, ematen dago atorza bat, atriz de cine, osea, betikoa, klasika. Osea, dago jantzita bere antiajoekin, doktore, ilea oso apaindua, pitxia ditu, esatezu, emakume liraina, baina elegantzia bat, ez? Gero bere karta ditugu. Bere genio handiko pertsona zala badakigu, kartengatik, bere seme-alaben testimonengatik, eta, bueno, hori dana, Jone eta Enekori, tortze zaie oso ondo, porque haite oso perfil bat, ez? Gero, Jone, por ejemplo, bere amonekin eta izebekin eta itzegin du asko, ere. Hartu ditu hortik referentziak, ez? Esan duzun moduen, beti dau aukera kostu bat, agian, aipatzen duzun prozesu luze hortan fatezaila gauzak gehitzen, kentzen, aldatzen. Zela izen da, adibidez, rodajie baliabide aldetik edo, denpora aldetik edo lan, mugatu bihar izan dozu zehozer, moztu, aldatu kontetako modue edo esan adibidez, sekuentzia hau grabetako ez dauku denporaik, beste modu batera inbio, edo ikuspuntu tekniko hau batetik, pantzara zehoz... Bai, hori lehenengo oso datu esanguratsua da. Hasi zanean ekipoa inkorporatzen pelikulara, orduan lehenengotako figura iristen dana eta oso importantia dela da produzioko burua, ez? Aldi berian, igual, zuzendari laguntzaia ere, azten daia lan egiten, eta argazki zuzendaria. Horre dira 3 figura oso importantiak. Berak egiten dau presupuestua, moldatu, zuk idatzi dezudana, ez? Eta, karo, presupuesto hori dago, ja eginda, lehenengo gidoietik, baina, karo, igual presupuesto hori zegoen da, oindale 3 urte, aldatu ja gauzak, de repente ja, azte zara, ikusten benetan zema kostauko dan, suplanteatu duzu 7 asteko rodaje bat, eta de repente ikuste duzu, ez totzula emoten dirua. Edo ezin duzula hain larri jun diru horrekin, porque zehose faiatzen badau, ja pikutara doana. Orduan, Ander Zistiaga gure produzio burua inkorporeu zanean, da ja eramaten zituen, igual 5 aste lan itxen, esan zuztan, aste bete kendu bian, ebala. Aste bete asko da. Aste bete da izugarri asko. 7 astetik, 8 astetik, 7 pasazan. Eta, karo, aste bete kentzen baduzu, igual 15 horri gidoianak kendu bida dituzu. Eta zeintzuk izan ziren, galdetuleik zeintzuk izan ziren kendu ziren? Bueno, kendu nitun, nolaz neuan, Karmelerekin, peripesiako sekuentziak, zeukon sekuentzia bat ola, basala espionajekoa, eta hori eta beste hainbat sekuentzia, ez? Edo neuzkan sekuentziak moldatu nitun. Igual neukan sekuentzia bat, behar nula egun oso bat rodatzeko, eta orduan neban simplifikatu. Eta zuri izaten da azken erabaki hori, zuk erabakitzu zuelako momentutan, hau baia ez, hau ez, edo badaukotzu norbait konfiantza askoe iritzia kontrastetako, esateko aizu dudan hau honekin. Bai, beti, bera, ez, produzio burua oso importantia da kasu horretan, eta baita Marian Fernandez, ez, nire sozioa txintxuan, eta egia da, momentu baten zure pelikula pikutara jun daitekela olako erabaki batekin, ez? Nahi gertau jaten pelikula honetan, Jone egun baten, ez egola egiten nik nahi neban bezala.
modu batera, izan zen egun barranoa, kamera izorratu zan, eta esan ateratzen sekuentzia, igual zan ez nolako ondo planteatu, edo ez gendula, batzutan gertatzen da, ez? Zinea oso importantia da sinesgarritxasuna, ez? Bai. Eta hori da fundamentala. Orduan, pelikula baten sekuentzia bat ez badezu sinisten, pikutara doa. Ikuslea, ja, deskoneta egiten dago, ez? Eta orduan, zuzare rodatzen da, ez dezu sinisten, eta saiatzeza, buelta ematen, eta beste modu, baina ez da ateatzen, eta gertatzen diablakoak. Bai, oso gutxitan, porque normalian oso eramaten dugu sekuentzia ondo landua, eta ensaiotan, egin lehizke olako aldaketak, baina batzutan gertatzen da, ez dala funtzionatzen. Eta, bueno, horrekin bizin behar da, hola da. Eta aldi berian gertatzen dira alrebesko gauzak ere, zuke imaginatzen ez dezuna, intuizioa badakazu igual funtzionatuko du, baina repente hori bihurtzen da, ez dakit ez, sekuentzia bat, amestutakoa, ez, eta nahi gabekoa. Zuk esan dozunakin, azpimarratuko nauke ausarta izen bida. Olako erabakisek hartzeko, norabide bat, beste, erabaki. Eta galdetzi goren utzun, zuk uste duzu ausarta bezadela oin, bilbide guztia oinje, edo gazti hautan handoainen ikaste zabenien. Ze zinemota itxen zaben, noiz itzen zu ausarta ekoizten zaben horrekin, edo transmitiru gure zaben horrekin? Uste dut gaztetan inkostientziak ere ausardia ematen dizula askotan, ez? Nik goratzen dut topeka plantea unia banean, da korto bat ez dakit ikusi dozuen, baina da korto bat oso politxa, 3 minutu tardikoa, eta hausia nahi nebanein, eta lagun batzuk junta unitzuan Zumaiko auzo batian, da benga, ez? Pare bat egunetan inginuan, da izan zan. Baina, uste badaukatela ondion horretatik zerbait. Eta, ez dakit, nahi du buelta horretara be. Igual, hau Karmele izan da pelikula bat, oin arte indoten, presupuesta ondinea eukidabana, eta, ostia, reto aldetik, erronka aldetik oso potolua zan, teknikoki batez ere, ez? Eta igual ipini dut atentzio gehiagi hor, igual gehiago ez, horretan ez. Erantzunkizun bada, bai. Hori da ez, eta baita netako erronka zan da, galdetzen, kapazo izango nahi solako pelikula handi bat egiteko, eta bueno, aldortatik oso ondo sentidu nintzen, igual ausardia gehiago, igual galdu dut freskura pixkat, eta oin rekuperatuko dut, urrengo pelikulan. Porque beti ikasten dozu zerbait pelikuletatik, ez? Beti. Freskotasun hori esan dozu, berreskuratuko zula urrengo proiektuan. Bada buruen zehose, beti ukiko zu buruen zehose. Hombre, eske, okate oin peli bat, zegoela Karmele baino lehen, baina Karmelek aurria hartu zotzan. Eta ja zegoan pelikula hoia garapen prozesuan, baina oindan aldatu dut. Eta uste dut politxa izango dela. Eta ointxenago, beste bertsio bat idazten gidoiana, eta finantziazioa bilatzen hasekoa. Ondo jakin alda zehose edo sekreto? Bueno, da historia bat, familia historia bat, eta da hori pare bat aizpa nola egiten dotzen aurre bere aitaren gaixotasunai eta bueno, hoxe. Ikusiko. Nik nakun beste galdera bat, Karmelek eztabaidatzen dauela azkenian pelikulia identitatea eta ideologia, eta zure ustez artelan oro ekintza politikoa da berez, edo zein da zure iritzia? Ez dakit, galdera sakona. Bada. Bueno, zeren modu batera osterea, badauka kapasidadia artelan batek galderak sortzeko, ez? Ez naben izango mundu aldatzeko kapazia dakala, baina ni handoainen ikasten eguanean, hasinen nitzanean ikusten, ordura arte ikusi ez neban zinea, adibidez
Fritz Lang, edo Buñuel, edo, bueno, Maisu Handiak, edo Hitchcock, edo, horre ikusi noan mundua aldatzeko, edo beste mundu batzuk sortzeko kapazitatea sakoala siniak, ez? Honen arira, gogoratu eraizte zuzuk, Donostiko kolokiuen esan zaben esaldi bat, eta buruen geratu jaten, eta zan, agian, pelikula batek ez dauela mundu aldatzen, baina bai dialogoek sortzeitzuela. Dialogoek sortzeitzu ikusentzulien gero hori komentetan dauen komunikabidietan, zer esaten dan besti, eta zuk momentu honetan zeintzuk die sortu gure itxesun dialogoek, edo pelikula hau ikusten dauen artien, ze espero dozu eztabaidatuko dala, edo... Da beti izan naiz antimilitarista, eta gustauko gaten, guzti alde batera, krispazio guzti hori, eta ez dakit, zergatik jun behar zara besten baten gana, eta bere lurra kendu edo bere kultura txikitu edo, ez? Eta gainera dana arman bitartez, ez? Eta, pixkate, zoritxarrez, pelikula hau, orain dela 2 generazio, 3 generazioetako historia bada, orain dela espaldikoa, baina oso hor gertatzen diren injustizia gaur egunean ere, presente daren mundu osoan, eta hemen, nik usaitzen dut, orain, dauka sentsazio bat, nahi dutela berriro, fasismo jarrerak eta inposatu, ez? Eta, bueno, ustote oso gisa dela hortaz hitz egiteko. Gaur bertan justo aipatu izen dauela klasien egon gara Karmelei buruz hitz egiten. Bai. Bai, eta hori batez be ere soenkan movimentu hortatik, eta hola izen da kulturanistasuneko klasien. Eta batien esate, ikusi nauen hori. Eta bai, hau da... Badaukela bere eragine be hezkuntza munduen, eta bai, oso erabilgarrixe. Hau da, ikusteko politxe, artistikoki pelikula moduen bai, mezue, danetik. Nire klasien bai hitz egin da Karmelei buruz. Bai, alde honetan. Non hitz egin da? Klasien, bai, ongitzen hitz egiten, hori institutuen, hori hitz egiten da pelikulei buruz, eta norbait esan zauen ikusi zauela Karmele, eta zauela negarpila bat. Eta horraz ginen, bani bebai, eta bai, eta zanen, ke guai, hainbeste jende gazte ikustia, bueno, Fatia Zinemara eta lako pelikuleak ikustia bebai. Galdetu bitzut, hau hausnarketa moduen. Zinema munduen, uste duzu, bizi iraun edo bizi iraunin bidala? Bueno, da oso komplikatua. Zine mundua da politxa oso, baina pazientzia asko behar da eta suerte asko. Oso komplikatua da bizitzea zine mundutik. Eta, bueno, pelikula hon bat egitea zaila da. Pelikula oso hon bat egitea oso komplikatua. Eta, perla bat egitea da mirari bat. Orduan, ez da erresa, da oso zaila. Eta gero, egin lekezu bat, baina gero beste bat ematen dago, ez niri esateiate, zuk supererrez daukazu, ez da hola. Nik egunero lan egiten dut, gidoietan, eta buelta, eta askotan jaso ditugu eseskoak, eta 3 urteko lana pikutara bidaderu dugu, eta naiz eta, nagon ondo posizionatua, ez? Dakate enpresa bat Marianekin, eta oso ondo gaude lan egiten, baina ez da erresa. Ez da batera erresa, orduan... Eta, gero ego asko dagoen mundua da, inork ez dizu, askotan ez dizu laguntzen jendeak, batere. Baina, aldi berean, oso polita da. Osea, iristen zara penuria guzti hori pasata gero, rodajera edo gidoi bukatzera, eta esatea, ze polita, ze gustora geratu nahi zen, ematea lagun lankide bati, eta nega rindet pelikulakin, que guapo, nahi dut egin jau, eta, momentu horiek oso politxa dira, eta gero rodajeko momentu mirari horiek, eta horrek emote dutzu pixkat indarra, ez? Aurrera juteko, gero lankide arteko, da oso irauteko behar da lagun asko inguruan. Zan nahi dut, ekipo lana dala, eta bakarrik ezoia sinora, Orduan,
Jo, osatzea ekipo bat hori fundamentala izan da guretako. Horrek egin dau guretzako, nik uste dut, egotia garen tokixan, ez? Hasi ginen aspaldi tekniko bezala, oso gaztia ginean, eta poliki hasi ginen gube, gure iztoizak ingo, ez? Korto bat idatzi, beste bat, baina beti lagun artean, ez? Eta gero ja hasi ginen pentsatzen, bizileik egu honetatik. Eta hemen, ez? Euskal Herrian, Junbari Madrilera. Eta hori oso polita da, porque eindako laguna beti, ez? Indarra eta seguria moten dotzu, ez? Eta hori izan da, lantalde hon bat, azkenean familia bat osatzen dozu, eta bueno, ja ezagutze zara, eta bai, oso hori polita da. Bueno, ja zela salia pixkata maitzeko, bi jokukin etorri gare. Bai. Eraz, bueno, orkestu zu lehenengo zuria, eta gero niria. Jolas hau da, bi hitz emun gutzut, aukeratzeko, bi kontzeptu, eta esan biozu bata edo bestie nahixa dozun. Hasiko gara, zuzendu edo idatzi. Idatzi. Kontau edo entzun. Entzun. Sorkuntza edo zabalkuntza, adibidez pelikula batena. Sorkuntza. Sorkuntza guztiz. Eta sorkuntza hortan, norberantzako edo bestientzat? Bestientzat. Ados? Ondo. Ados. Bueno, ontxe gure joku estrella total, dala sinonimoan jolasa, eta bueno, hitz batzuk esan behar ditut, eta bueno, ez duk esan burura etortza jatzun lehenengo gauza, bai sinonimoa edo, bueno, etortza jatzuna. Osan da. Bueno, egia. Gezurra. Karmele. Txomin. Kirmen. Laguna. Cinema. Maravilla. Telmo. Laguna. Zinemaldia. Goxo. Txintxua. Maravilla. Eta Marian. Laguna. Errepiketa ditut asko, Ona, oso ona. Ondo. Hola, Xeba, hori izango zan guztixi, mil esker, Mila esker, politxe. oso politxa. Bai. Oso guztara. Eskerrik asko zure. Mila esker.